Behin batean bi polizi bizi ziren banku batean eta lapur batzuk kartzeletik eskapatu ziren. Goazen Coca-Cola bat edatera. Zona dago. Goazen zergetara ikustea ea lapur guztiak dauden. Korri, hor dagoela polizia. Goazen! Ez daude! Goazen! Goazen egitea afaria. Goazen pozio bat egitera. Zuentzat. Zer gertatu zaigu? Orain poliziez bihurtu zarete. Eta lapurrak poliziak bihurtu ziren.